Orduan, beti desgaitasuna dakaen pertsonekin ibiltzen zeate lanian, bai. Eta dena dia Down sindromena dutenak. Bale. Eta nola bururatu zitzaizuen? Historia bat izan, nire emazteak, Isabel Berdinik, oain da 35 urte horrela, estudiatzen ari zen dantzaria izateko eta koreografa izateko Bartzelonan, eta jaio zen bere iloba Aizea. Jaio zen, eta momentu hartan, kriston disgustua edo kauza berri bat izan zen, sindrome Down izatea iloba. Orduan, denboraietan, desberdina da, gaur egunean baino, gaur gehiago ezagutzen da tema hau. Eta orduan, disgusto, movida bat izan zen familian, eta nire emazteak Isabelek, esan zion bera izpari, ez preocupatzeko dantzari izango zela bera bezala. Eta promesarekin, hasinen lanian, tope, investigatzen, lan egiten, zartekan hori leku gutxitan egiten da olako tema bat. Lehen da bizia zizan esatzen jendeak, erua zegoela, nola dantzatu, oiek, ze kapazia dauzkaten, eta, bueno, nahiko... Gu asko baino gehiago, zutako asko baino gehiago askotan, ez alda, ala. Bai, gaitasun askae, beste erabatekoak, baino bai. Askotan esaten du, Gaur egun esaten du, danok eukiko berko nula seme bat, desgaitasunakin, jakiteko ze maitagarria dian da ze harradan da zenbat erakuste iguen behaiek, ez da? Hombre, ezagutzen duten jendeak segituan esaten, eta beren gurasoak, beraiek ematen dutena, normalian gure tartean ez dugu horrela ematen eta sentitzen. Oso desberdina da. Ezagutu egin behar da, hortarako... Ezagutu egin behar da. Ezagutu eukin beharko genuen jakiteko zer da, ez da? Ze hona zure emaztek hartuzun bideo hori, eta nola izan zian lehendabiziko urratzak edo, nola eman zian? Lehendabizi zian hori dela 30 urte gimnasio baten, Grosen, eta, bueno, lehendabizi 2-4 pertsonakin, hilobakin ere bai noski, Aizeakin, eta bere laguntxoekin, lanian, investigatzen, eta pixkanaka, izaten da bezala, prueba, error, ez da, eta, bueno, zen pixkanaka... Berri jasan da, orduan probatu inbiartzen, ez da? Hori da. Eta, investigatu zerakoan, eta, bueno, pixkanaka, karo, jakimea da, hasi bertzela ez dantzerakusten baizikan, ezagutu hasi gorputzak, ze gorputzak dena, bersoa zituztela, hanka, goina, bulua, aurrera, atzera, gauzo edanak erakutsi izan berregoen. Eta gero, pixkanaka ja, ez dena joan jartzen, lehen da bezire bildurra gendukan, nola erantzuko zuten, eszenario baten, jenien aurrean, eta pixkanaka, tapa, asko urratu, kriston esperientzia daukate, konfiantza beraietaz, eta gauzoiek lortu diru. Eta hori dena burutzeko, igual metodo desberdinak edo erabilizian hau erakusteko, edo nola? Orduan ere desarrollatu zuen Isabelek zateuna metodo berdini. Metodo berdini da, bere metodoa eta dan asmatu? Bai, asmatu da, behintzat zuzendu. Metodoa da, dantzari bakoitzak behar duna landu gara. Denak desberdinak gea. Eta Down sindroma daukatenak desberdinak. Orduan, personalizatu da, alegitea. Hori da, lana da, personalizatu da, ze behar duten, hori sakondu. Eta hori da importantena, bakoitzak behar duen teknikak eta lanak, hori zuinkatu eta landu. Eta hau guztia, Grosen esan dezu, onutzen euketala dantza elkartia? Hori hasi ginen gimnasio baten, Grosen, eta hoen gaude, saiatzen eta dena Grosen ulian, Manteo Polikiro lehien. Zenbat lagun biltzen zeateo, zenbat jende zaudete? Orain konpainiak 13 pertsona. 13 pertsona, baina urtietan zehar jende mordoa pasako zan, ez da? Bai, geretatik, jakin berda, denborazko daukagula, eta jende asko implikazioa ere, eta karo, ensaioak dira, landu behar da, aktuazioetan jun behar dira, eta kompromisoak behar da. Eta, jende asko pasada, oain adibidez dauen batzuk, igual, 30 urte dara matea, ziginenetik. Eta igual, denbora gutxena dara manan, igual, aitorri izango da, igual, 16 urte. Osea, zaudeteo, talde sendo bat, ez da? Denbora pia bat zaztela. Sendoa, produzioa potenteak, eta, gustora oain
lortu ditugun gauzak, ez?